Egun hauetan berriako aldizkariz irakurri dugu, beti irakurtzen dugu, baina egun hauetan topa dugu berton, inkestatzu betin dela, Ultzamaldeko gizarte zerbitzuen mankomunitateak endeu inkestatzu bet 12-16 urte bitarteko gaztieri beraien gorputzen inguruen zer nolako iritzizek dekoien aztertzeko, ezta? Eta, ara, sorpresa! Zer gertatu da, inkesta hoen eta gero konturatu die beharrezkoa dala ikusi dabe lodifobiaz eta indarkeri estetikoaz hitzeiteko saio bat, bierrezkoa dela. Eta, egin dabe. Zeraitzik, oine bezango txutez, datuek. 12-16 urte bitarte dituzten nerabeen 140 esaten dabe beldurre dekiera loditzieri. Eta inkestan erantzuten daben zen 140 esan dabe, ez dauzela posik beraien pisuekaz, bale? Eta herritarren, hau ez bakarrik nerabeen, 167 beraien pisuek kontroletan saiatzen direla. Hau da, herritarren 167 oso kontziente dala euren pisuen aldaketaz. Eta pizka bat argaldu edo loditzu ote diren susmatzen dabela berehala. Hau gogorra da. Hau lodifobia da. Eta hau gizartiek egiten dutzu. Hemen dekogu Ibai, gugaz berbaitzeko prest, betiko moduen, Ibai? Beti prest, eta irakurtzeko preste bai. Bai. Zeren esan duzu kriston geratzen egin dit. Irakurtzen dugu, bai, irakurtzen dugu. Berria irakurtzen dugu. Adi, bale? Eta gauzie da, Ibai, zuk ze ustezu hau, gaur egungo gauza da dela, gaztiek beti honikuki da dela hau, ze ustezu? Bueno, ez da gazteen kontu bat, hori ari dago. Ez da mende hontako edo garai hontako kontu bat. Nik uste hor, bai egon zala, inflexio puntu moduko bat. Historian zehar beti egon da lodifobia oso presente. Esango nuke 17. Mendetik aurrera, ze hor estetikoki, hasi zian agertzen hainbat arropa, korseak, ez? Jendea bat zegoen kezkatuta gai honekin. Lodi egotie ona zala, ze diru edekolak erakusten bala, eta bar? Hori bai, hor egon zan aldaketa moduko bat, ez? Klase altuko jendea lodia zan, edo bintzat ondo ikusia zegoen, ez, lodi egotia, eta klase basuko jendea argal. Baina, argi dago, historian zehar segulako bilakaera izan duela gai honek, baino hor 20. Mendean kapitalismoaren bueltako eredu kontsumista basati hori oso modu potentean sartu zanean gure bizitzetan, eta batez ere estetikaren bueltan eta edertasunaren bueltan sortutako produktuak hasi zinean agertzen, orduan jendea edo gure kultura nolabait esan txertatzen lodifobian ideia eta gure gorputzen kontrako hainbat dinamika. Jakinda ere, ia jendearen ehuneko altu edo, gehiena, jende gehiena, lodia dala. Edo behintzat ez dala sartzen kanon horietan. Kanon horretan, bai. Zelan azalduko zen duen dala lodifobia? Era simple baten, zelan irudikatzen dozu kontzeptu hori? Lodifobia? Bai. Egungo kanon estetikoen ondorioz gorputz zehatz baten bueltan sortzen den iruditeri hori, nolabait, mantendu nahi izatea eta eredu horretatik kanpo gelditzen direnekiko lodifobia eragitea. Karo, eredu horretatik kanpo alzara egon argal hau bai. Da hori ja ez da lodifobia. Hori da, eta zotan jolazten da osasunakin, ez? Ematen du, hori da, beti mai gaian jartzen da osasunan gaia, eta lodiegi bazaude ez da osasuntsua, eta argalegi bazaude ere ez da osasuntsua. Orduan ematen du, egon behar garela hor, erdian, eta inorrek ez dakizein dan pisurik egokiena, ze hor, pisue beste movida bada, ze gauzia da, zualtzarela egon loditzu, ez dakizenan esan, baina osasuntzu egon. Hori da. Eta bier bada dekozu likido asko, dekozu muskula asko, edo danalakoa, baina osasun ona, eta argala, altzari zen zure gorputza alda izen argala, eta ezin dozula loditzu, eta osasuntzu zauz. Bai, eta
gainera medikuntzatik horre sortu da, edo sortu zen bere momentuan, ez? IMC deitzen zaion hori, edo gorputz masaren indizea, eta horren bueltan gabiltzaten gabe, ez? Gure kalkuluak egiten, Hori ja sartute dago, Hori ja sartute dago. Oso. Esan dutena gaitzik, azkenien aldo zueuki muskulo pilo bat, eta pisue alda izen, edo altura pilo bat dekozu, imaginau, eta esauz lodi, baina, karo, IMC horretan, kanpo esauz, segaitzik, alturi dekozu, eta gainera muskula dekozu. Zenbat, kulturista dago dien 120 kilotan, eta nik ez dut uste, segun zer sartzen dien. Bueno, eta batzutan ez da inbeste pisua, baizik eta volumena. Volumena eta, 2 metro neurtzen dituen batek seguramente pisatuko ditula 100 piko kilo, baina, gihartsua bada eta erakargarria bada. Ze, klaro, edertasun ereduarekin guztiz lotuta ere badijoa nolabait eredu erotiko oso konkretu bat, edo erakargarritasunarekin lotutako eredu bat. Orduan, hor egunerokoan gaude talkan gure buruarekin batez ere. Bai. Eta zuk zein izango zendun dela gaur egungo erreferente bat, gizartiek esaten dutzuna lodi dauna? Adibidez aktoreren bat, edo abeslariren bat, edo... Erreferente positiboa esan edo zu? Bai. Ez dakit, eske berez asko daude. Adibidez, nik bat esangot. Adibidez, askotan ikusten dugu Itziar Castro. Bai. Itziar Castro bada jendientzako erreferente bat, eta lodi zedana, eske oso gitzi ikusten da pertsona erreferente bat lodi izetina. Normalin beti izeten die, kanon horretara hurbiltzen direnak. Bai, nire ustez hor badago trampa moduko bat, esan nahi dut. Erreferenteak behar ditugu, lodiak, emakumeak, beltzak, homosexualak, transexualak. Bai, baina esan nahi dut, norma betetzen ez duten hoien erreferenteak edo errealitate horien erreferenteak behar ditugu, baina gero ez gertatzen da, eta non dago trampa, Itziar Castroren kasuan edo pertsona lodien kasuan, kuota moduko bat betetzen dutela. Orduan, Itziar Castrori seguramente aktore izan da, bakarri deituko diotela, pertsona lodi baten papera egiteko, ez? Zineman edo antzerkigintzan edo dena delakoa. Orduan, badira referenteak, baina lodi izateagatik, ez aktore hona izateagatik. Ez que gauzie da, Itziar Castro justo, bitzu, oinala gitzi beba ikusin eban nik, la que sabecinan da egize da, lodi zeti gaitzik egiten duela papel bat. Beti. Eta bisa-bisen, ez dut ikusi askorik, Ez. Bisa-bisen bada bera gaitzik. Bai, horrengatik igual ez, eta hor seguramente, egongo dala beste irizpide bat dela, pixkat aniztasuna egotea, gorputzetan, identitatetan eta roletan edo paperetan. Pasetan dana, egongo bizitzan. Bai, baina argi dago, nire referenteak eta oso positiboa dira, egunerokoan justuki lodifobiaren kontran borrokatzen duen jendea, orokorrean. Osa, inguruan dauzkagunak. Eta historian zier, baten bat, bururetzatu? Historian zehar? Baina, Marilyn Monroe edo, ez da egita askotan. Ze galdera zaila, ez? Ai, barkatu. Ez que kuriosidadie deko. Ez, baina mas pila, ondo. Ze behar egia da. Behar ditugu, referenteak behar ditugu. Zuek bakizu esan, mesedez, idatzi sare sozialetan edo dana delakoa, guk gustora irakurriko dugu. Bueno, esango nuke, sare sozialetan badaudela. Pilo bat, Teresa, deitzen da, Teresa... Teresa del Valle, uste dudala, abizena, enago ziur. Eta pixkat, horiek egin nahi dutena da, gaztera esan zaio gordo aktivismo, edo lodi aktivismoa, eta pixkat humore sarkastikoa egiten dute sare sozialen bitartez, pixkat hau salatuz. Zan edo lodifobia bera salatuz, eta beste gorputz batzuen aldeko aldarria eginez. Eta gainera, bakarrik lodifobia ez da, salatzen dabe, azkenien normalien lodi dauzen pertsonak, normalien, hau generikokin nabil esaten, ez, dekosetan, holanik izen bier. Baina izaten die, isiltzuauak edo beti egoten die, zapaldute moduen, ez da? Eta, oin dela gitzi entzune ban, elkarrizketa bat Teresa honi, esaten, berak, bere bizi zen, ensaladilla rusa asko induzela. Eta galeretze zer da ensaladilla rusa? Ensaladilla rusa da, eta oso politza iruditu daten, esatie, adibidez, ingo dugu, ospatuko dugu urte betetze bat, ezta? Eta nik erungot ensaladilla rusa. Eta egonaz, 12 ordu lanien, eta ensaladilla rusa hori ingot, urrengo gunien eruteko, eta galdetutzela psikologiek, eta segaitzik erun bizu ensaladilla rusa. Tortilla patata prefabrikau bat erutia hitz edo patata boltzat gitzi hau maiteko txueta.
eske gitzio maiteko hostia. Ensaladia rusa nik itzen baten gizau. Osea, ulertzen zu zer nahi duten esan. Bai. Azken nime bai, erakustetzuela, zuzaren modukoa zara eta maite bierdotzuela, zuzaren modukoa zarelako. Eta ensaladia rusa hori eitzen itzi banien, jente asko urrundu jakola. Orduen, kontu zeukibigu, nor dauen gu gaitzik edo nor dagoen gure ensaladia rusa gaitzik. Ba, eta izan ere, lodifobian kontua ere oso lotua dijoa, ez? Besteen begiradatik azkenean ari garela gure gorputza bera epaitzen, ez? Edo besteengatik batez ere ari garela presio hori. Gizartek ezartzen dauen kanonan gaitzi be, bai. Azkenean, eske super sartun deko gu buruen, nime bai, askotan inkonstientek izateo zer edo niri buruz gehienetan. Eta esan den dut, ostra, eske, que fuerte, hau nik ez dut zetan esan bier, baina neube bakoitza bere inseguridadekoz, bakoitza tal, eta gainera gizartien egunerokotasunien telebistan, eta leku guztizetan markezinatan, edo aldizkarizetan, edo dena delakoa ikusten dozune hori bada, eske nien. Eta gero beste gauza bat, eta igual pixkat honekin bukatuz. Iruditzen zait, badoela gorputzak eta badagoela jende lodia, igual betidanik izan dana lodia, eta igual beste jende bat ez da beti izan lodi, ez? Eta hor, gertatzen da gauza bat oso bitxia dala egunerokoan gure artean, ez? Elkarri egiten dizkiogun komentarioak, aipuak, eta batez ere bata izan ditekela, zenbat argaldu dezun, ez, Jenny? Edo, zenbat loditu dezun. Orduan, horren atzean ez dago irakurketa sakona horik, eta askotan loditasuna edo gorputz lodiak, ez dira lodiak bakarrik genetikoki horrela direlako, baizik eta igual atzean egon daitekelako arazo psikologikoren bat, antsiedadea, depresioa, edo bestelako kontu batzuk, ez? Eta kontu handiarekin ibili behar gara, ze batzutan olako aipu normal, natural edo inkluso majoak, ez? Claro, ez que niko gitaz lagunek estresagaitzik argaltzen direla, eta jentik ez, ze guapa zauzen barkatu, ze guapa, eta gero bai, berbain bidogu, badakigu existitzen dira TCAk, euskeraz eta gizanan esango ziren, trastorno de la conducta alimentaria, zelan diren euskeraz, horre bai existitzen dira, eta min asko emon aldabela komentarizo horrek, horrelako gaixotasunetan, ze gaitzik. Zu pertsona bat badabilen jateri usten edo bomitzuke edo danadakoa eta esaten batzasun, ze guapa zauzen, edo ze guapo zauzen, zenbat argaldu dozun. Pertsona horrek ez egiengo dugu, ostra, ondona o azeptaten doztie, ostia, onartzen hasi dire, orduan jarraitzu ingo dugu hori eitzen. Eta hortik urtetik gero, tela. Horrega, etxik kontu zukibida, eta hori nahi notzun galdetu be, bai? Azken galderatu, Ia, gordofobia edo lodifobia hau ekiditeko norberak zer inaldeuen. Ze hortik abiatute, zo zer bau? Galdera potoloa edo lodia, guta jazu. Nik uzate egin behar degula egunerokoan norberak bere buruakin, ariketan moduko lehen bat dela izbila horrean biluzi jartzea. Nik askotan egiten dut. Eta hemen nabil, telebistan hau aitortzen, baina egin beharko genukena... Nik ez dut inori sekule. Dutxatik atera edo, berdin dit, eguneko zen momentutan, baina izpilen aurrean biluztu eta zure buruari mezu positiboak, politak, zure gorputzan inguruak botatzea. Hori oso garrantzitsu da, garrantzitsu da norberari mezu politzek bialtzie, eta ondo berbaitzie eta zaintzie eta hori dena. Bai, ze hor lortuko dugu pixat, ez bakarrik gure gorputzarekin daukagun harreman hori hobetzea, baizik eta mezu positibo horien bitartez ere gure gorputzan inguruko kontzepzioa edo, ez? Daukagun iruditeri hori aldatzea, eta nik batzutan buruko mina dazkatenean, badakit hartzea medikamentua badala bide bat, ez? Baina nire buruari esaten badiot, lasa egon, hartu arnasa, etzan egiten naiz. Beste modu batean bizi badut hori, gaixotasun hori edo min hori, segurazki lagunduko dio dela nire gorputzari hobetzen, ez? Azkenean, zu ezagutzie da. Bai. Zuri ezagutzie, gehiago ezagutzie. Eta pertzepzio kontua da. Bai. Eta janztea eta begiratzea eta ze guapo nagoen, ez? Ze guapo zau. Ni beste gauzatxu betekot esateko. Askotan entzungo zendun, ze askotan esaten da, baina adibidez, egin aldogun gauza bat lodifobian kontra, izen leike, pertsona bat erizo zer badeko etxasun esateko,
aldatu, segundu baten, edo 5 segundutan, edo minutu baten, aldatu aldan zeo zer izetie. Adibidez, Ibai moko txuedeko zudurrien tal, Ibaiek aldeuken du. Edo, Ibai, edo ez, bera nahi baden moko jarraitzu, bera jakiko du. No, Ibai, ulien alrebesteko zu, ez dakiz, Ibaiek aldatuko du. Baina nik izaten batzaten Ibai, sudur hori larri handizeko zu. Ibaiek ezin dugu aldatu. Ibai, ez malo dituzun, Ibaiek ezin dugu aldatu 5 minututan. Orduan, nik uste hori lege bat izan biko zala. Aldarrikatu gau hori legi izetien mesedez. Hor dagoakoa, aldatu ezin diren gauzei buruz, aipamenik ez. Hori da. Hola nik, Ibai. Eta, por cierto, bide batez, aste hau edo aste hontan berez, ospatzen dela kakotxen artean, obesidaden kontrako nazioarteko eguna. Toma ya. Eta, hemen, bi lodien partetik mezu bat, loditasuna, bai, lodifobian kontrako nazioarteko eguna izan barko litzatekela, eta izan ere, Gasteizen mugimendu feminizatik antolatu dute festa bat. Primerean, Gasteizkoa bazaren, badakizun erakun bizun. Lodi eta harro. Lodi eta harro. Eta esate dute, gogordatu, azte honetan. Gogordatu, ziona. Gogordatu. Hoxe. Hori gogordatu eta Gasteizera.